bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik kontuekoa, Jesu Kristo, Espiritu Santu, jaiko eta amen. Egin dezagun otoituz. Jesu Kristo gure jauna, sakramentu harrigarri honetan, zure nekardiaren oroigarria utzi diguzu. Iguzu arren, zure gorputz odoren misterioa begirune osoz gorez dezagula. Zure erospenaren ondorenak gugan sumatzagu beti. Aitarekin eta Espiritu Santuarekin batean, jaiko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Eta haren odola edaten, ez duzue bizirik zuengan, nire haragia jaten duenak, eta nire odola edaten, badu betiko bizia, eta nik ez duko dutura azken egunean.
testu bat entzuten dugunean edo irakurtzen dugunean ezinbestekoa da beti interpretatzea, halako hermeneutika bat egitea jakiteko zer esan digun zehazki. Testu bat, edo norbaitek esandako gauz bat, edo irakurtzen dugun zerbait gaizki ulertu nahi dezakegu. Horregatik Jesusek esandako hitz hauek jende asko ez zituen entenditu bere garaian. Nire gorputza jaten duena eta nire odola edaten betirako biziko da. Eta Jesusek esaten dizigun edo momentu batan esan zuen gero Eukaristiaren instituzio egitean bere ikasleek bere jarraitzaileek entenditu zezaten guretzako oso ulergarria da guk txikitatik ikasle dugulako. Baina pensatu da dugu Jesusek hitz hauek esan zituela azken afaria ospatu horretik eta batzuentzako oso agergarria izan zen. Edozein kasutan Jesusek garbi utzi zuen misterio handia. Ez zela geldituko gurekin bakar-bakarra modu simbolikoan edo beste ez. Benetan gurekin egongo zela, gure bileko janari izango zela. Eta horregatik, errealitatea dugu osatzeko Elizak 12. mendean, hau da, kasi 800 urte, Elizak festaburuko jarri zuen. Kristau guztiok hori ospari bezala, gure fedearen bat inportante bat bezala. Eukaristia ez dela bakarra simbolo bat baizik eta benetan Jesusen gorputz agertzen ditugula modu misterikoan, bere sustantzia bakarra eta ez akzidenteak, baina edozein kasutan benetan Jesusen gorputz odola direla. Eta horregatik egiten da prozesioa. Nolabait ere, ez sentitzeko bakarra, bezala bakarra, elkartzen edanean ez gero ere hor dago Jesus, benetan eta hori da sinisten duguna. Eta guk adoratzen dugu eta eskatzen dugu bere dedikazioa, gure herriak dedikatu bezala, zaindu bezala. Eskatzen dugu da gaurko egun horretan, bere gorputz odolen festaburuko ospatzen ari honetan, azken finean gure herriak bezala maitasun misterio bat, eta gure murgildu gaitezela maitasun misterio horretan. Eukaristia adoratzeak, Eukaristia ospatzeak eraman gaitzala, jangoikoa eta lagundukoa gehiago eta egiazkoago maitatzea. Infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jangoiko eta guztiunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzena etorriko dena. Santuen elkartasuna, nekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eta egin ditzaun horrein gure eskakiak. Eskatuko dugu gaur egun honetan pakearen alde. Jesusen pakea, justizia, maitasuna, mundu osoan nagusitu daitezen eskate zaio jaunari.
adierazten baitute ekarri dizkizugun eskaintza hauek Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen onai eta beti, zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko alguztirun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berau dugu egiazko eta betiko apaiz, behin betiko eskaintza berriak jarri nahiez, bere burua eskaini zizun opari salbagarri, eta guri agindu zigun opari hau bere oroigarri eskaintzeko. Horrela, guretzat eskainitako gorputza jatean indarrez betetzen gera, eta guretzat isunitako odola edatean gure pekatuetatik garbitzen. Horregatik, aingeru eta goiengeruekin eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau, beti eta beti abesten. Ezagun santu egizkiztu bada, ogitardo hauek zure espiritu eixuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalagoa berdin kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok kontatik, hau nere ogoraren kalizatatan, itun berri eta betiko garen ogola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere ogorgarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztia zabaldurik dagoen zure izan. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta egiz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure sedeak eta hildako guztiak, arritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkidu horren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun. Jangoikoaren ama Maria Doaresuarekin, San Jose, bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin
eta honegan, zuri eita jangoiko aurreztu hori Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak aginduta erakutsiaren jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zerretan zerana, santia egin zure izena, etorre egin zure reino, egin egin zure naia zeruan zerara ere, emaitu zua horregurako horrean, markatu gure zorrak, guk ere gure zorrak markatzen dira ezkero, eta ez atera gaitza zu jauna, gaitz guztietatik. Emai guzu pakea gure egunotan, zure errukiari eskarpekatutik garbi bizi daitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna zure esana da apostoluei pakea uzten dizuet nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaio zure Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaio zure pakea elkarri. Jangoikoaren dutotxa,
Eguneroko mahaiaren agiria eman diguzu orain hartu ditugun zure gorputz odoletan. Eraman gaitzazu arren, zure jainkotasuna bete-betean gozatzera. Errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Eta gaurko festabundua behar bezala ospatzeko, orain jauna adoratu eta gero prozesio motxa eta herria berinkatzea kanpoan. Beraz gero oain jauna agerian jarri eta abituko gara ohitura da bezala, kontoriakin eta zeakin atzeko ate hortatik atereaz. Angelingua Jesús jainko jauna sakramentu honetan gurekin dagoena stolburetik biez esan ni gaur saldu biarrilko naute aitaren ganako lemora zait bete zenbat zaituztedan maite
Urtusa gumbeti Jesus jainko jauna sakramentu hontan gurekin dagoena. ¡Viva Jesús! ¡Hola Jesús! ¡Hola! ¡Viva Jesús! Hemen bedeinkazioa? ¡Hola Jesús! Txomin! Txomin! ¡Viva Jesús! Hemen, ¡Hola Jesús! ¡Hola Jesús! ¡Viva Jesús! ¡Hola Jesús! ¡Viva Jesús! Jesus mena amena Jesus onaren biotzona Sacramento venerebus centui et attitude documentu novo cedaritui centris alundroque compassidaio Celi genitoque laudum Segnum gratio salus oloritus coque siene vicio procedentris alundroque compassionatio. Amen.
Kristoren agera, Kristorenak betiko Kristorena, Kristorena gera, Kristorena betiko izango gera. Kristorena gera, gure gurasoak, baina eskaleun, renerenakoa. Kristorena eraden, gure gurasoak, baita ere eskaldun, mendegueleakoa. Kristorena gera, Kristorena betiko izango gera. Zoazte jaunaren batean. Eskerra jangoikoari. Itzali.